Kaixo, bideo honetan zenbaki osoen arteko biderketak zelan egiten diren ikusiko dugu. Demagun 5 eurotako 3 txeke ematen dizkigutela. Zer gertatzen da? 15 euroko irabazia dugula, ezta? Nola adierazten da hori matematikoki? 3 bider 5, 15. Demagun orain 5 eurotako 3 faktura ematen dizkigutela. Zer gertatzen da? 15 euroko galera dugula, ezta? Eta hori matematikoki honela adieraziko litzateke. 3 bider minus 5 berdin minus 15. Demagun orain 5 euroko 3 txeke kendu egiten dizkidatela. Edo, bardine dana, 5 euroko txeke bat 3 aldiz kentzen didatela. Zer gertatzen zait? 15 euroko galera dudala, ezta? Eta hori matematikoki honela adieraziko litzateke. 5 euroko txekea 3 aldiz kendu egiten didate. Minus 3 bider 5, minus 15 euroko galera daukat. Eta azkenik, demagun 5 euroko 3 faktura kendu egiten dizkidate. Fakturak kentzerakoan, irabazi edo galdu egiten dut? Irabazi, ezta? Orduan, kasu honetan, zenbat irabaziko dut? 3 aldiz 5 euroko faktura bat kentzen badidate. 15 euroko irabazia daukat, ezta? Ikus dezagun nola adierazten dugun hori matematikoki. 5 euroko faktura 3 aldiz kendu egin didate. Eta 15 euro irabazi ditut. Beraz, minus 3 bider minus 5, 15 da. Lau egoera hauetan lortutako emaitzak aztertuz gero, zenbaki osoen biderketari buruzko erregela bat lortu dezakegu. Konturatu, ikurrak berdinak direnean, emaitza positibo. Ikurrak berdinak direnean, emaitza positibo. Eta gero egiten da. Balio absolutuak biderkatu, 3 bider 5, 15. 3 bider 5, 15. Kasu honetan, ikurrak desberdinak, emaitza negatibo. Eta gero, balio absolutuak biderkatu, 3 bider 5, 15. Eta kasu honetan, ikurrak ere bai desberdinak dira, emaitza negatiboa da, eta emaitza da balio absolutuen biderketa. Emaitzaren ikurra nola lortzen den, eskema honetan laburtu dugu. Ikurrak berdinak direnean, emaitza positibo. Ikurra desberdina direnean, emaitza negatibo. Beno hauxe da guztia. Gero arte!